bertso berri batzuek ditutaterako, munduko kriaturen eskarmenturako. Grazia eskatzen dizut jauna hartarako, zeren arkitzen zadan motiboa franko, pekadore handi bat izan naizelako. Jose de Larrañaga da nere nombrea, mendaron jaio nintzan bertako semea, amak egin dezala beste bat hobea, eskalabratua naiz munduan legea, hain da izugarria nere maldadea. Hain nere jaungoikoa aita eternoa, arren laguntza da zu jaun soberanoa, bakarrik argitzen zat zure amparoa, nere konfesioa egiteranoa, bestela neretzat betiko infernoa. Gorputzeko ikara, animako lotza, zeren egin ditudan 14 heriotza, aditu ezkeroztik diruaren hotza, bidera irten eta botatzeko poltza, aterako niola bestela bihotza. Diruak emandare erkentzea bizia, hori egiten nuen gauza itxusia, jaunak bere eskutik nengoen utzia, orain errezatzen de alde danguzia, arren aplikatzeko beraren grazia. 1825ean, 13. zan Nurriko hilean, Markin Etxeberriko Altzibarrenean, ateak jonituen ongi ilunean, bai eta iriki ere borondate honean. Estimatu ninduten konde bat bezala, zian eseririkan afaldun ezala, nagusia eta biok etzinen ginala, konformatu ziraden familiala, petzutik sartu nion berari puñala. Hoietik saltatu zan erio igasi, nigandik alakorik ez zuen merezi, alabak zuenean aita ala ikusi, apaiza ekartzera bertatik zan hasi, aizkora triste batez nion buru hausi. 23 urteko neskatxa gaztea, ez da bada lastima tratatzea, aizkora triste batez muñak ateratzea, ez dago milagrorik ni laster galtzea, aixa merezi nuen bertan urkatzea. Estadu triste hartan alaba eta senarra, Katalina gaxoak aiuran negarra, dirua erakusteko non zan berehala, ez bazuen jarri nahi besteak bezala, banekiela ongi dirurik etzala. Erretxina triste bat eskuan emanta, niri argi egiten gora eramanta, argatik paratzen dut honen beste kanta, berriz horrelakorik ez deia gerta, ongi ezaguturik dalan nere
gaiztakeriak akabatu dira. Bihotzetik jartzen naiz jaunari begira, nik galdu dituanak salbatzen balira. Guztio joateko zeruko glorira, horra mundu tristea nere